Egunon eta ongi etorri guztiok. Eguberriko jaien erdian, igandea ospatzera bildu gara aldareko mahai inguruan. Gure artean jaioz, gizakiren bat egin duen Jesukristo bera da, gizakien bidea urratu eta sofrimendua eta heriotza igarota guztioi bizi berria eskaintzen diguna. Eta igande honek, Evangelioan entzuko ditugun hitzen bidez, aukera ederra eskaintzen digu eguberri misterioan sakontzeko. Hau guztia gogoan dugula, pozez eta kantuz eman dezagun hasiera gaurko ospakizunari zutik abestuaz igandean sortarazia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristogan berenkatu gaituen Jainko Jauna, izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Ospatu Jauna Jerusalen, goretzi zure Jainkoa Sion, salmogilearen hitzak gogoan hartuz, abestu dezagun aintza. Aintza zeruetan Jainkoari, Bakea lurrean gizonari. Aintza zeruetan
Zutik mesedez. Egin dezagun otoitz. Jainkoa algustidun betierekoa, fededunen argia. Bete ezazu mundu osoa zeure aintzaz, eta argi distiratzu horrek, eraman ditzala herrialde guztiak zu ezagutzera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Siraken liburutik. Jakinduriak bere burua goresten du, bere herriaren erdian aintzaz betetzen da. Goigoikoaren batzarrean bere ahoa irekitzen du, eta haren indardunen aurrean aintzaz betetzen da. Bere herriaren erdian goratua izango da, eta santuen batzar osoak ospe emango dio. Aukeratuen taldeek gorespenak emango dizkiote, eta bedenkatua izango da bedenkatuen artean. Orduan, guztien egileak agindu zidan, ni sortu ninduenak, etxola eraiki zidan eta esan. Jakobenean bizi zaitez, eta Israel izan bedi zure ondare. Hasieran, gizaldiak baino lehenagotik sortu ninduen, eta inoiz ere ez dut amairik izango. Etxola santuan, haren aurrean egin dut zerbitzu, eta Zionen ipini dit bizitoki. Hiri santuan eman dit atxeden, eta Jerusalenen dago nere agintaritza. Izen handiko herrian bota ditut sustraiak, jaunaren ondarean, haren lurrean. Jaunak esana. Gerra, zuri, jauna. San Paulo apostoluak Efesotarrei. Bedenkatua izan bedi jainkoa, Jesukristo gure jaunaren aita. Espirituaren eta guztietako bedenkapenez, zeruan Kristogan bedenkatu gaituena. Harengan aukeratu baigintuen, mundua sortu baino lehen, bere aurrean, maitasunez, santu eta errugabe izan gaitezen. Aurrez aukeratu gintuen bere semeorde izateko, Jesukristoren bidez, bere nahiaren onberatasunez, bere seme maitearengan, hain ugari eman digun graziaren aintzak, bera gorezpenez bete dezan. Horregatik, Jesus jaunagan duzuen sinestea eta santu guztienganako daukazuen maitasuna entzunda, etengabe ari naiz zuengatik eskerrak ematen. Nere otoitzetan zuetaz oroituz. Jesukristo gure jaunaren jangoikoak
aintzaren aitak, eman dezaizuela jakinduriazko eta goi argizko espiritua, bera ezagutzeko. Argibitza zuen bihotzeko begiak, horrela jakin dezazuen, nolakoa den haren deiaren itxaropena, nolakoak haren aintzaren aberastasunak, berak santuei oinordekotzat emanak. Jaunak esana. Gera, zuri jauna. Zutik prestatzen gera Evangelio Santua entzuteko Aleluia abestuaz. Aleluia, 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 zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Joanen liburutik. Aintza zuri jauna. Hasieran bazen hitza, eta hitza jangoikoarekin zen, eta jangoiko zen hitza. Hitz hau hasieran jangoikoarekin zen, dena hitzaren bidez egina da, eta egindakoetan ez da ezer uragabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizonen argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak ura ez zuen onartu. Hitza zen mundura etorritako gizon oro argitzen duen benetako hitza. Munduan zegoen, eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen, eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, jangoikoaren seme izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizonaren nahieratik ere, jangoikoaren gandik baizik. Eta hitza haragien egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geurok ikusi dugu haren aintza, aitaren seme bakarrari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Egu berri aldiak, egiaz harrigarri diran bi errealidadeen urteroko adierazpen dira. Zein dira bi errealidade horiek? Alde batetik, jangoikoa gurekin dagoela, gerturik daukagula. Eta bestetik, maite gaituela.
urte osorako, da nik gehituko nuke, bizitza osorako beharrezko ditugun bi idea hauek eskaintzen dizkigu Eguberrialdiak. Hainbestetan sentitzen dugu Jainkoa urrun dagoela, hainbestetan bakarrik uzten gaituela, hainbestetan umezurtz eta aterperik gabe sentitzen gera. Zenbat aldiz, gure bizitzan zehar gertatu ote zaigu jasanezina Jainkoaren isiltasuna. Jainkoa zeruan oso eroso biziko da, gu lurrean sufritzen gauden bitartean. Zergatik ez du zerbait egiten Jainkoiko indartsu horrek. Gabonak erakusten digu, hau guztia ez dela horrela. Jainkoa ez dagoela urrun, ez dagoela bere haunditasunean galduta, eta ez dela gurekiko axolagabea. Eguberrietan kontemplatzen dugu Jainkoa gure artean egon ahal izateko zerua utzi eta gure artera etorri dela. Gure eta gu bezala bizitzeko, gure modura sufritzeko, eta gu bezala hiltzeko. Zerutik etorria gutako bat izateko. Hori da, horrelakoa da gure Jainkoikoa. Ez hain handia izanik gure bihotzean sartu ezin daitekeena, zioen San Agustinek. Baizik eta gure artean egoteko, gugan egoteko, txiki egin dena. Harrigarria gertatzen zaigu, Eguberriak harrigarri hau eskaintzen digu, kontempla dezagun. Eta zergatik jaitsi da zerutik, hemen bigarrengo idea, maite gaituelako. Jainkoak, altzua, mugagabea, guztiz bestea eta bestelakoak, guztiz gurea izatea nahi izan zuen, guztia alduna izanik, gure ahultasuna bereganatu zuen, hilezkorra izanik, hilkor egin zen, denboraren jaun eta jabea izanik, gure historiaren menpe egin zen. Eta guzti honen arrazoia maitasuna baino ez da. Jainkoaren errukia gure haragian agertu da beraz, gizakiaren aurpegia eta bihotza hartu ditu. Eta gizaki baten bihotzean eta aurpegian guk kontempla dezakegu Jainkoaren haunditasuna, Jainkoaren errukia, Jainkoaren maitasuna. Jainkoa gure artera etorri da, gure bila atera da. Beragandik irten da munduan sartzeko, gure munduan sartzeko, gure haranera, gure bailarara jaisteko, eta honela, maitasuna dela, errukia dela guztioi jakinarazteko. San Leon Magnok Eguberrietako homilia batean honela dio, gaur ez luke tristurarako lekurik egon behar, bizitza jaio bai da. Heriotzari diogun beldurra garaitzen laguntzen digun bizitza jaio zaigu. Betikotasunaren pozez betetzen gaituen bizitza jaio zaigu. Mundu honetan, eta hauxe da nire ustez benetan garrantzitsua, mundu honetan bihotz galduenak ere badaki norbait bere bila dabilela, maite duelako. Bihotz galduenak ere badaki norbait, hau da, Jainkoa bere bila dabilela
maite duelako. Nire otoitzean gogoan zaituztet idazten zien San Paulok Efesotarrei bigarren irakurgaian entzun dugun bezala. Guk ere otoitz egin nahi dugu jaunaren salbazioaren argiaren beharrean daudenen alde otoitz. Elizaren alde, zure berri ona ekartzera gure artera etorri den Jesusi jarraituz, munduaren erdian berri on horren salbatzaile gartzu izan dadin, hitzez eta egitez. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Munduko herrialde guztietako agintarien alde. Bete itzatzu haien gogo bihotzak eta zure jakinduriaz gauza guztien gainetik gizadi osoaren elkartasuna eta pakea bila ditzaten. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Ezinean eta sufritzen bizi direnen alde. Bere nahigabe guztietan inguruko fededunen eta borondate honeko gizon eta emakumeen babesa eta laguntza izan ditzaten. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gaur hemen, Jainkoaren hitza entzunez, igande ospatzera bildu garen on alde. Hitzaren entzule on eta betetzaile zintzo izan gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Jainko ona, gure Espainiak zabaldu ditugu otoitz egiteko. Zabalduzuk zure bihotza eta onartu gure erreguak.
Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Sagaratu itzazu jauna doai hauek, zure seme bakarraren jaiotzaz, honetan erakusten bai diguzu egiaren bidea, eta honetan argitzen zeruetako erreinuko bizia. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, Eta zure espirituarekin gora bihotza, jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure salbatzailearen bitartez. Honen bidez, agertu zaigu egun honetan, gu eraberritzen gaituen hartu eman miragarriaren misterioa. Zure hitzak gure auleria bere gain hartu du, eta gure izate hilkorra betiko ospera jaso. Horrela, batasun miragarri honen bidez, guri ere betiereko izatea eman digu. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik abesten degula. Santu, santu, santua, miren guztien zainko jauna. Osana, Osana.
santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturi berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza dekua aitortzen, zu jauna Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta pistuera gogoratuaz, bere azken etorrera itxaroten gaudela, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartzen gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eraman ezazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eleiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, orain dela urte bete, mundu honetatik zure gana eraman zenituen Enrique Platero eta Rosario Orbegozo zure zerbitzariak. Eriotzean zure seme Jesukristorekin bat egin ziren eskeroz, pistueran ere berarekin bat izateko zoria izan dezatela. Era berean jauna izan gogoan Mikel Larrañaga, Arenas Orbegozo sendian hildakoak, Juanita Sarriegi, Guillermo Aldalur, Joaquina Diere, María Ángeles Larrañaga, Antonio Egibar eta bere seme Ignacio, Itziar eta Aizpa Rosario Alberdi, Carmen eta María Nieves Etxani, Jose Iturbe, Jesus Osinalde, Jesus Eskizabel, Brígida Aldalur, Odriozola Aldalur sendian hildakoak, Juan Azpiazu eta emazte Ana Mari Aginagalde, Jose Zagartzazu eta emazte Mari Carmen Goenaga
eta beren seme Jose Luis, Miguel Izagirre eta emazte Jesusa Aranbarri, Jose Zudupe eta emazte Saturnina Unanue, Valentin Eizagirre eta pisteko itxaropenean joan diren hildako guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan, erruki zakizkigu arren, gu guztiok ere betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, San Juan Batailatzailearekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren gizon emakume guztiekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, arkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, arkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldian erortzen, aian atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estubaldietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu arregetza, zurea ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure salbatzailea, errege pakeegilea, zu jaio zinenean, aingeruek pakearen berri ona zabaldu zuten munduan. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez guk pakearen aurka egiten ditugun pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Belenen jaiotako salbatzailearen pakea izan beti zuekin, Eta zure espirituarekin. zabaldu dezagun baragude artean jaunak ematen digun pakea.
Hitza haragi egin zen eta gure artean jarri zuen bere bizilekua entzun dugun evangelioan. Ez dira hitz soilak, ez dira antzinako zerbait kontatzen digut kronika bat, gaur bertan gertatzen den zerbait baizik. Hitza haragi egiten da, behartean presente, guregan bere bizileku jartzeko. Sakramentu honen bitartez, zoriontsua baz, hau sinistuaz, mai honen inguruan bildu zeratenok. Jauna, ni ez nahi zinor, zuen ere etxean sartzeko, baina ezazu izbat sendatu.
Egin dezagun otoitz, zenideok. Jainko gure jauna, apalki eskatzen dizugu, sakramentu honen indarrak garbi gaitzala gure grina txarretatik eta bete ditzala gure asmo zuzenak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta apaizaren bedikapen hartu horretiken, abez dezagun, bai eskerrak eman. Bai eskerrak eman, zeru lurretan, eskerrak eman, jainkoari, guztietan diguta, honegin guri, eskerrak eman, zeru lurretan, eskerrak jainkoari, menderen mendetan. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak